Kaixo! Badaki! Lehenengo zatian, bi pauso eman behar ditugu eskumarekin hasita eta besoak altxatuta. Eta ondoren, buelta oso eman behar dugu makurtuta. Bukatutakoan salto, 4 aldiz errepikatu behar dugu. Bigarren pausuan, elkarri begiratuko diogu, eta ondoren 3 saltitu emango ditugu hankak altxatuta, eskerrarekin hasita. Hurrengo pausua azuribeltzarena da. Bi atzera eta bi aurrera, ezkerra eskuina, bi atzera, bi aurrera, ezkerra eskuina. Orain, hotsagiko jota tokatzen da, baina oso motel egin da. 7 aldiz egin behar dugu, 7. buelta eginez. Beraiek orain 3 egingo dute eta 3. buelta, bai? Azken zati hau hotsagiko makilantzan oinarrituta dago eta launak egin behar dugu. Orain beraiek motelago egingo dute ondo ikusteko. Eta hau birritan. Orduan dantza osoa horrela geratuko litzateke.